Vox alderdi politikoak Giorgia Meloni buru duen ECR Europako taldearekin zuen harremana etetea erabaki du, eta Viktor Orban buru duen Patriotas por Europa talde berriarekin bat egitea. Erabaki honek, itxuraz, eragin estrategiko potentzial handia du Voxentzat, baina arriskutsua izan daiteke Espainiako gainerako indar politikoentzat. Orain arte, Viktor Orbanen taldeak errusiazale trumpista edo NATOren aurkakoa izaten duen etiketa jaso du, baina Voxek, gero eta gehiago, munduko testuingurua aztertzen hasi da, eta bere posizioa birkokatzen hasi da. Horrek harridura sortu du, izan ere. Voxek orain arte jarrera atlantista eta neoliberaletan kokatuta zegoen, eta horrek zentzurik gabe uzten zuen bere kultura jarrera populista eta eskuin muturrekoa izatearen erronka. Viktor Orbanen taldea, multipolarraren aldeko apustua egiten duen europar taldeetako bat da. Wall Streetek gidatutako polaritate bakarraren aurrean. Horrela, Voxek mugimendu horren bidez bere sozioekonomiko eta geopolitiko ildo interbentzionista eta multipolar bat kalifikatzen du. Erabaki honek azpimarratzen du Voxen interesak bereziki testuinguru geopolitiko berrian kokatzen direla, eta, horregatik, Espainiako lehen talde politiko interbentzionista bihurtu da alabaina. Voxen mugimendu hau aldi berean albiste bikaina da berarentzat, baina arriskutsua beste indar politikoentzat. Europako eta munduko testuinguru geopolitiko berriaren etorrerarekin, multipolarraren aldeko apustuak egiten dituzten indar politikoek denbora gutxi izango dute garatzeko. Eta atzeratzen diren talde politikoek murriztutako hauteskunde itxaropenak izango dituzte, baztertuak izateko arriskua hartuta. Horrela, Voxen mugimenduak alerta bat bidaltzen die ezkerreko, eskuineko eta zentroko talde politiko guztiei. Testuinguru geopolitiko berrian kokatzen ez diren indar politikoek gero eta gehiago izango dute zailtasun politiko eta hauteskunde emaileak galduko dituzte. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.